Abenduaren lenda biziko goizeko 7:00 zen, Templo Santuan egondua naiz, sermoi eder bat aditzen. Jesusen llaga preziosuak astera nua berritzen, zeruko aita lagun zaidazu entendimentuz argitzen. Nere kristabak birian dator, azken juizioko eguna, jakina dago begilen bistan, ikusi bihar deguna. Josafateko zelai santuan, trompetak soinu iluna, galduak pena eramango du, justuarentzat fortuna. Munduko gauzen errematia, dakarrazken juizioak, hauts bihurtuta utziko ditu herrita palazioak. Mendiak lertu elkarren kontra, erreinoetan nazioak, sententziori botako digu Jesusen bendizioak. Itxasuak zu ekuzkia ilun, ilargia odolak hartu, lurrak ikara eta gainera, herri jodenak agortu. Munduko gauza baliosuak, erreta ikatz bihurtu, bekatariak humil gaitezen, badazerekin beldurtu. Bi bide dira ezkerta eskubi, komeni da ikastia, aukeran gaude bata zerura, infernurako bestia. Gure anima jangoikuari, hainbesteraino kostia, illa zerpena izango duen Luziferrentzat ustia. Zeruak dauzka 12 ate, aingeru banak guardian, urrez eginak murallak eta ala jafinak erdian. Gloriak daukan edertasuna, musikaren alegrian, premiu hori alkantzatzera, gabiltzan fede garbilan.